Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitortitzagu gomitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zautsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Oi jainko, zure ardura miragarriaz, aingeru santuak biali dizkiguzu gu zaintzeko. Apanik eskatzen dizugu, izan dezagula aldi oro haien babesa, eta poztu gaitezela haiekin zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik. Audio jaunak, aingeru bat bialiko dizut aurretik, bidean zaindu zaitzan, eta eratu dizudan tokira eraman. Izan ezaiozu begirune, eta egin haren esana. Ez altxa haren aurka, nire izena gaidarama, eta ez dizkizu zure arrokeriak barkatuko. Haren esana egiten baduzu berriz, eta nik agindua betetzen, bere etsaiak nire etsai izango dira, eta zure aurka jartzen direnak nire aurka jarriko dira. Nire aingerua aurretik ibiliko zaizu. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Agindu die aingeruei zaindu zaitzatela. Goi-goikoaren babespean zaudena, guztiz ahaltsuaren itzalpean bizizerana. Esaiozu jaunari, zu zaitut iesleku eta gaztelu, ene jainko zugan nago sendo. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan urbildu zitzaizkion ikasleak Jesusin, eta honela galdetu zioten. Zein da hundiena zeruetako erreinuan, Jesusek haurtxo bat ideitu, guztien aurrean ipini, eta honela esan zien. Benetan diozuet, haurtxoen antzeko bihurtzen ez bazeraten, ez zerate sartuko zeruetako erreinuan. Horrela, bere burua aurrau bezain txiki egiten duena, ura izango da hundiena zeruetako erreinuan. Hau bezalako ume bat nire izenean hartzen duenak, neroni hartzen nau. Begira, gero, txiki horietako bat gutxietsi. Nik esaten dizuet, horien aingeruak, zeruetako nire aitaren aurpegia ikusten daude zeruan beti. Jaunak esana. Gaurkoan, aingeru zaindarien, aingeru guardakoen, eguna dugu hain zuzen ere. Elizak, egun bat dedikatzen die aingeru hauei. Badaude zenbait festa aingeruekin zerikusia dutenak urtean zehar. Orain berri, ospatu ditugu hiru goi aingeruak, Miguel, Gabriel eta Rafael. Eta gaurkoan hain zuzen ere aingeru zaindariak. Eta liturgikoki ospatzean, Elizak esan genezake bere fedea ere aitortzen duela, adierazten duela aingeru hauen inguruan. Hain zuzen ere, Jesusek esan da, entzun dugu Evangelioan, nola baita txikienak ere, ohartzen gara Jesusek garrantzi handi ematen diola txikienak eta baztertuenak eta zaintzeari. Eta ez bakarrik mundu hontan nahiko luke, bere jarraitzaileak olakoak izatea, kontutan edukitzea txikienak eta babesik ez daukatenak eta baztertuenak, baino esaten digu naiz eta zuek ez zaindu horien aingeruak zeruetako nire aitaren aurpegia ikusten daude zeruan beti. Bakoitzak badukala aingeru bat zaintzen duena. Eta hoxe da
gaurkoan ospatzen duguna, aingeru zaindariak. Aingeruek batez ere esaten da 3 eginkizun edukitzen dituztela. Alde batetik jainkoa adoratzea, bestetik mezulariak ditugu. Eta hoxe da, zuzen ere, aingeru hitzak esan nahi duena griegoz, mezua, mezularia. Eta hirugarrenik gu zaintzen gaituzte. Horregatik, kolektiboki eskatzen diogu San Migeli zaintzeko eta kantatzen diogu Mikel Gurea gorde Euskal Herria. Esan genezake, bere eginkizun hori betetzeko eskatzen diogu San Migeli. Gogoan izanik, alde batetik jainkoa adoratzen duela, mezu bat ekartzen digula, batez ere nor jangoikoa bezala, eta gu zaintzen gaituela. Baina hortaz aparte, aipatzen du Jesusek, eta Elizak liturgian ospatzen du gutako bakoitzak aingeru zaindari konkretu bat daukagula. Nola den hori, ez dakigu osoki, baino bakoitzak bat daukagu gu zaintzen gaituena. Eta gaurko egun honetan hori hartzen dugu kontutan. Aingeru horiek ere, jainkoa adoratzen dute, mezularia dira, baino gu zaintzen gaituzte. Eta hoxe eskatzen dugu. Goiko laguntza hori. Aingeruen laguntza hori, babestu gaitzatela. Hoxe eskatzen diegu mundu hontako arrisku guztietatik, bai arrisku espiritualetatik, baita arrisku materialetatik ere. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki pakearen alde. Munduan ikusten ditugun gerrak eta sarraskiak eta buka daitezen, eskal ezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki, Inazia Zabaleta, Andres Testau, Manuel Goizu eta jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eskal ezaiogun jaunari. Entzuna eta ona, bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onar jauna, aingeru santuen omenez egiten dizugun eskaintza. Egizu honez izan ditzagula beti gure ondoan, oraingo arriskuetatik atera eta betiko bizira irits gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu jangoiko alduztidun beti ereko horri. Eta zure onditasunak gorestea, aingeruak eta goiegeruak ospatzean. Hoiei ematen diegun ospeak zu goresten zaitu jauna, eta hoiei aitortzen diegun edertasunak erakusten digu zu neurrigabekoa zerala. Eta izaki guztiak baino goragokoa. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez du aingeruen taldeak zure santutasunak goresten. Eta haiekin batean guk ere pozik adierazten zaitugu, bihotz batez kantari.
da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure senaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure serbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Inazia Zabaleta, Andres Zestau eta Manuel Goizueta. Garritzazu zure horpegiaren argitan. Errukiz akizkigu arren, guk guztio, betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri, aita, jangoiko ahal guztigun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aira zeruetan zazena, santua izan beri zure izena, edo beri zure reinoa, egin beri zure nahiak zeruan bezala lurrean ere, emaiduzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zonak, guk ere gure zonak izan gaur ezero, eta ez duten talera eraman, baina ateraitzazu etxetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakeak gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotza. Hona hemen jangoikoaren bildotza da munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak.
aritu gaituzu jauna, betiko bizirako. Arren eskatzen dizugu, gida gaitzazula, aingeruen laguntzaz, salvamenaren eta bakearen bidean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko.